Jabi, Gabi nire mutilaguna zen, eta Juanan Iarra lehen guzu nuen. Iarra gitxi ezagutu nuen, 72an hil zuten, baina Gabi oso presente daukat oraindik. Yo creo que no era revolucionario, era más bien más pacífico, pienso. Ya. Lo empecé a conocer ya más profundamente cuando él tenía ya 15 años. Y el primer recuerdo que tengo de él es este calendario, que lo guardaré siempre. Euskotarren aberria Euskadi da. Gertatzen dena da hor egon zala aldaketa bat PNV-en estrategian. Ja, ez zuten frankismoan akabu ez zuten ikusten ruptura demokratikoa moduen. Se lanzan las primeras proclamas de Egi Batasuna. Era buscar la cercanía con ETA, la proximidad a través de un frente nacional. Orduan esan mutila txikinena eta, claro, gure jostailu bai. Niretzat Gabi zen batez ere euskeraren militantea. Nik horrela ikusten dut, Gabirentzat euskeraren aldeko borroka oso garrantzitsua zen, beste batzuk bezala, ez da? Adibidez, intsumisioaren alde. Intsumisioaren asuntoan nik asko ez dakit, baina badakit berak ere bere iritzi propioa bat zeukala. Sasoi horretan jarraikoaren iritzia edo mokeko iritzia, hor zeuden oso iritzi diferente bi. Ganea bakotxak aldabenin da aldaben besti lehitzu ditu gauzak eta danatia importantia. Eta baukan alako, gauza txikina baloratzen egiten. Zu sentitzen ziren pizkate, ez nago itxen aldoten guztia eta berak aldiz emote utzun, tranquil, zuke gaur itxosu hori, bizarrengo zuzta izan da, bakotxak itxen da ben horretik. Bere territorioa, bere territorio libre, eta naturala pizka bat euskera zuen. Llamó por teléfono y nos dijo, oye, soy Juanan, Jonan, Iarra, estad tranquilos que estoy bien. Bada gauza bat bereziki arreta eman didana. Nire lengusuak umeentzako ipuin bat idatzia izuen, Herrialde Berdea.